RTZ kolektiboak itzaletik argira bere azken lana kaleratu du. Lan hau konkista proiektuaren bigarren zatia da. Gaurko saioan Iban Uranga eta Xabi Petrirekin egongo gara. Arratsaldeon ikusentzuleok gaurko saioan RTZ kolektibuko kideekin egoteaz gain, ukan dugun bisita baten berri emango dugu eta gainera Donibane Lohizuneko tanka salaren programazioaren berri ere emango dugu. Ongi etorri iparraldearen orenera. Gaur goizean bisita polita errezebitu dugu Baionako Euskal Telebistako erredakzioan. Pasaia Lezo Lizeoko 100 bat ikasle bisitan etorri dira Ipar Euskal Herriko ordezkaritzatik egiten dugun lana hurbiletik ezagutzeko. DBH 3 mailako ikasle hauek Euskal Telebistara etorri baino lehen Baionako beste leku batzuk ere bisitatu ahal izan dituzte. Etxepare Lizeoa bisitatu dugu. Hor ere hitzaldi batin dugu, Beñatek eta biok. Eta orain hemen gaude EITBko egoitzan. Eta eroringo egu jinkana bat, gaztetxean daukagu bazkari musikatua, eta hola. Polita, eta bai, eta kiroldegia oso handia eta polita, bai. Oain egingo egu jinkana bat, eta gero goaz bazkaltzea, eta buelte bat ematea. Baionara hurbildu baino lehen Ipar Euskal Herriari buruzko gaiak ezagutzeko aukera izan dute klasean. Hain zuzen Lapurdi, Xiberoa eta Baxe Nafarroako bertsolariak, proiektuak eta baita kirolariak ere landu dituzte. Landu dugu azterketak euskeraz ekimena eta hola, baino orain hobeto ulertu dugu. Erredakziotik pasa ondotik arratsaldean beren bisita segituko dute hirian gaindi, Zizpa gaztetxean ere geldialdia eginez. Laster arte! Badira 18 hilabete bere ateak ireki zituela Donibane Lohizuneko tanka espazio kulturalak. Denbora gutxi bada ere publikoak pixkanaka berea egin du espazioa eta bertara doazen pertsonen kopurua emendatzen doa. Donibane Lohizuneko kultura arduratzen den hautetxiak biran baikorra plazaratu du. Bere erranetan publikoa ituratzen hasi da eta geroz eta interes gehiago erakusten du publiko guztiei zuzenduriko programazioarekiko. Hain zuzen hori baita jendea erakartzeko giltza. C'est la volonté de la ville en fait, de manière à attirer un maximum de personnes dans cette salle. Publiko horien artean Hego Euskal Herriko herritarrak ere ukitu nahi dituzte. Zizaro eta Gatiburen kontzertu arrakastatsuak eskaini zituzten eta urten ere Euskal Herriko artistak ekarri nahi dituzte. Hala nola, Gorka Urbizu artistak kontzertu bat eskainiko du tankan martxoaren 8an eta sarrera guztiak jada gortuta daude. Hautetxiak azpimarratu duenez publikoaren 80% Euskal Herriko jendea izango da. Et 80% du public est du Pays Basque Sud. Halaber, Gorka Urbizu baino lehen, Eneko Gil koreografoak zuzenduriko maskaroa ere ikusteko aukera izango du publikoak. Gainera, apirilaren 4ean errobi talde ospetsuak iparraldean bigarren kontzertu bat eskiniko du Donibane Lohizuneko salan. Tankaren programazioan estena nazionalak ere pizua izango du hainbat ikusgarri eskiniko dituelako. Beste gela bat, gela berria eta osagarria da ere, zenta estena nazionala da Baionan, Angelun, Bokalen eta baita ere hemen Donibane Lohizunen. Baitugu lau antzoki gure sasoia aurkezteko. Pluridisciplinaritatea atsemanen dugu, ikusgarriak internazionalak ere, hori importantea da guretzat, artistak mundu guztietan heldu dira hemen Euskal Herrian, adibidez Katalunia, Andaluzia. Artisten artean Palestinako Samara Joaquin eta Samara Datkin izango ditugu beren performantzarekin. Beren herrian gertatutakoa dantza eta musikaren bidez islatuko dute apirilaren 8an eskiniko duten ikusgarrian. Programazio osoaren xehetasunak tanka salaren webgunean ikusgai daude. RTZ kolektiboak itzaletik argira bere azken lana kaleratu du konkista proiektuaren bigarren zatia. Iparrotx ekimenari esker, aukera izan genuen azpeitin Dinamo Gelan eitea hori erresidentziatiki bat, eta gero egun ginen atabalen, eta horren ondorioa izan zen beraz beste 7 kantu ateratzea, eta biskat osatzea gure albuma, 14 kantuz, eta ondotzik hori album fisiko ateratzea. Euren lana aldarrikatzeko eta euren historia jakinarazteko kantua besteak beste. Asira itzalean, hemen estudioan edo taileretan idazten, eta pixkanaka kontzertu batzuk egin ditugu.
iparraldean eta hegoaldean. Eta beraz argian izan gira pixka bat eszena gainean, eta afirmatu gira beraz talde bat bezala. Konkista diskarekin ezagutu genituen eta konkistatu dute publikoa. Apirilean diska plazaratu zutenetik, kontzertu hainitz eskaini dituzte eta ezkerreskuin ibili dira gelditu gabe. Kontzertu bat gero bi eta egin ditugu 30 azkenean, eta muga pasatugu ere bai, eta hori zen helburua guretzat, eta ikusi dugu beraz jendek nahi zutela japa entzun. Bada lan ere gibelean eta ez da zer utzik heldu, ari gira pixkat astebururo, ari gira asteantzeak ere, ez da gure lana, baina bada lan gibelean. Publikoa gozeturik sentitu dute euskal raparen goze. Gie jaiteko deia duela aspaldi Frantzian musika nagusia da hip-hopa, beraz japa, eta munduan zehar nagusienetan ezartzen dugu. Eta ikusi dugu Euskal Herrian hainitzek entzuten zutela beraz frantses japa edo espainol edo ingles japa, eta nahi zutela beraz japa hori entzun euskaraz. Eta hortako gu hortan txartu gira, eta ezen ezer kalkulatua, baina guk nahi ginuen bakrek japa egin, hortako hasi ginen taileretan. Eta kontzertuetan ikusi ditugu jende batzuk gure esaldiak kantatzen, eta ikusi dugu beraz publikoa gozeturik zela. Udeiek irekitako bideari segida hartu diote RTZ kolektibotik eta 2024a urte borobila izan da eurentzat. Egin ditugu 35 bat kontzertu, egituratu dugu ere RTZ kolektiboa, gaur egun elkarte bat da. Disko fisiko bat atera dugu, beraz bilan biziki baiko jabai. Orain 2025ean bizpahiru hilabeteko pausa hartuko dute berriro oholtzetara igo aitzin. Publikoa gozeturik zen, baina asko jandu, jainiz jandu, beraz utziko dugu pixka bat magia eta berriz etorriko gira bateriekin. Hala ere, pausatu aitzin kontzertu berezi bat emanen dute Atabalen, Belgikako Caballero eta Jean Jassekin. Amets bat. Caballero eta Jean Jas betidanik entzuten ditut, kolegioan hainitzen zuten nuen Caballero, eta guretzat gauza izigarria handi bat da. Ene ustez Euskal Herrian ez dira oartzen zer den Caballero eta Jean Jas, eta gu rapzale izanez, guretzat da animaleko gauza bat, eta gainera pasatzen gira gelan da gure berzi hemen Euskal Herrian da Atabal, eta hori da, kontzertu handia nahi dugu egin hor. Betidanik izan dira erreferente batzuk guretzat, nahiz eta Belgikako japlariak dira, eta partekatuko dugu eszena haiekin, beraz ilusioa, eta eskertzen dugu ere Atabal kontzertu beraz, azken finan konfiantza egiten digute, beraz, hala. Otsailaren 14an izanen da kontzertu hori. Orotara 14 kantuz osatutako diskoaren bigarren partea 10 eurotan ere eros daiteke eta plataformetan ere entzun gai dagoia da. Askotan entzunen dugun taldea izanen da RTZ kolektiboa eta aldaketak aurre ikusten dituzte. Erraiteko 3 izanen gira, beraz 2026an. Batek utziko du, beraz segituko dugu bakarrik euskaraz, ari ginen dia pixka bat frantses, baina hori utziko dugu. Eta nahi ginuke berba albuma bat atera, ez dut txobera ejanen, baina baitugu ez da baida batzuk eta ikusiko dugu. Bakarrik fiteago joaten da, baina kolektibo gisa urgunago, eta horrendako beti ejan dugu kolektibo bat ginera, eta hori urgunago joateko bai. Folka eta roka ditu ardatz Joseba Irazoki artista beratarrak. Kantari eta gitarra joleak diskografia zabala du 20 disko baino gehiago kaleratuta. Ikusentzuleok musikari nafarrak Hendaiako Borderline fabrikan eskaini zuen kontzertuaren irudiekin agurtuko dugu gaurko saioa. Bihar arte!